Eguzkiak utzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna. Ziginen nahiko azkar prepatzen, baina gero azken beste kanta bat emar genuen orduan. Ekainen hola ziginen kulturretxen ordu hartze genuen da hor, azkenen dantza. Hasieran, esan duen bezala, hartze genuen ordue kulturretxen. Eta gero hasi ginen, hasi mar genuen dantza prestatzen daula eta ideia botatze genitun da azkenen dantza sortu zen. Udarako, martxa baten lehen notak eta udarako hau luzeak. Politik iritzu ezkibolako kantak. Eta azkeneko momentun da aukeratu iteu traje, hasieratik de bai bangen ezkien, baino gero azkeneko momentun aldatzen ditu. De bai, azkeneko momentun esan txiguen ez genuen eszenario egin behar. Eta, pixka nerviosa. Zainket balkutik honen txopatez, lekuan erakunen artean, iraikutu denoi. Megitara begira dantzen jo. Politxezalako abestia eta asko gustatzen zaigulako gehienan. Eta bai, bendetan kantadalako eta asko gustatzen zaigulako. Eske asko ginen da orduan denakin zaila zan, baina ja lortu deu. Kontu eda saiatu gala. La importantena parte hartzea ba. Ondo pasatzea. Txampon baten truke. Eta asko ensaiatu deu eta horregatik eman dugu originalena. Eta kantatu bezala indeulako. Lehenengo inbar genuen emaidazu berriro ongi etorria, baina gero pentsatu genuen txampon baten truke egiteko. Gimnasia armikako gauza. Mutiek nahi zeuna eta neska nahi genuna. Oso ondo pase duta, oso gustago besariekin.